Oiane, zuk autokarabana bat duzu aparkalekuan. Gaur bertara joan zarenean, zaratak entzun dituzu. Begiratu eta Jesus Mari aurkitu duzu barruan. Goizean goiz joan naiz, ni karabanara, mutilakin joateko Pirineotara. Barruan hotsa entzun dut, barreta algara, atea zabaldu dut, eta ara gara, zertan zabiltza hemen, galdu ote zara. Bai, galduta nabil, moduneko osoan, etxerikan ez eta pausoan. Pentsatu dut aterpe, hartzea auzoan, desberdin behar dugu, ez modu gozoan, zuk Pirineotarako, nik urte osoan. Arrazoi galanta da, hori la ospera, zerkeraman oten hau burges bihurtzera. Gaua gogorra izan da, egia horixe da, hotza ere egiten du, izotza soberan, nahi alduzu joatea, kafe bat hartzera. Jatorra dirudizu, baino ez du inporta, euskalduna normala, maite du borroka. Kafesnea eskeni, ta beroa opa, baino enaiz joango, hobe bertan koka, gero agian enaiz berrit sartukota. Kafearen eskaintzan, ezen despedida, pizza mailan utzita, gaur zure segida. Kafe hartzera ez duzu nahi, ta ez urrutira, gure karabana hontan baduzu kabida, nahi baduzu etorri gurekin mendira. Atsegina litzake mendiko pakea,
eta Pirineo mendiko partea. Zuekin joatea litzake suertea, baino aukeran nahiago nik batez joatea. Estimatuko nuke giltzak ematea.